Kaixo eta ongi etorri jakidunera. Gaurko bideoan jarraitasunaren ariketa bat ikusiko dugu. Ariketa honetan kalkulatu behar dugu A eta B funtzio hau jarraitua izateko. Horretarako aztertu behar ditugu hiru funtzio hauek, zatika definituko funtzio bat delako. Hiru funtzioak dira polinomioak. Orduan, hemen ez dago arazorik. Aztertu behar dugu mugak, lotzen duen puntuak. Orduan, 2 eta 5 aztertu behar dugu. 2an, gogoratu, funtzio bat jarraitua izateko, funtzioa existitu behar da, existitu behar dela limitea, eta biak berdinak izan behar direla. Orduan, kalkulatuko dugu F2, berdin ikurra hemen dagoenez, hemen gaude 2A gehi bat. Gero limiteak. Limiteak kalkulatzean alboko limiteak egin behar ditugu. Ezkerraldean funtzio bat dagoelako eta eskuinaldean beste bat. Orduan, alboko limiteak kalkulatuko ditugu, bi ezkerraldetik gaude goian, x-ken bat, txikiago bidelako, eta b-ken bat izango da limitearen balioa, eta eskuinaldetik gaude ja hemen handiago bi, a iza gehi bat, eta geratzen da 2a gehi bat. Orain, funtzioa existitzeko eta limitea existitzeko berdinak izan behar direla. 2a gehi bat, berdin bat. Orduan, a 0 izan behar da. Ken bat 0 eta 0 zati 0, barkatu. Orduan, orain egingo dugu gauza bera, errepikatuko dugu prozedura 5ekin. F5, non dago berdin ikurra, berriro erdian. Orduan, 5a gehi bat. Orain, alboko limiteak. 5 eskerraldetik, gaude hemen txikiago 5. AX gehi bat, 5A gehi bat. 5 eskuinaldetik, gaude behan handiago 5. X gehi B. Orduan, 5 sartzean, 5 gehi B. Eta orain, limitea existitzeko berdinak izan behar direla, eta jarraitua izateko, hirurak berdinak izan behar dira. Baina gogoratu, funtzio hau jarraitua izateko, 2an a 0 izan behar da. Orduan, 0 denaz, eta b izango da -4. Funtzio hau jarraitua izateko, a 0 eta b -4 izan behar dira. Hau izan da dena, mila esker ikusteagatik, eta gogoratu, sare sozialetan eta web orrian jarraitu jakindun.